Kaixo, eta ongi etorriak bikografiaken beste atal batera, badakizu, Hamaika Telebistak lagundu egiten duela, baina bagera euskara sustatzeko Donostialdeko ezaguna den elkarteak antolatzen duen solasaldia dela hau, beraz, gaurkoan gainera gonbidatu bereziak, Nerea Arriola. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Oier Gilan, gauza bera, arratsaldeon. Ongi etorriak biak, eta esango dizuegu, hemen daukagu, gure ohartxo zerrenda, baina guazen aurkezpen, esan dezagun serio bat, edo behintzat nortzuk dira, Nerea eta Oier aski ezagunak dira, baina izue, baten batek akaso kokatu behar baditu, hortxe joango gara. Nerea Arriola, aktorea, erizaina sortzailea, antzerkian irakasle ere bada, hau berarekin adostu dut, Ze baten batek akaso youtuber bezala jarri izan du, eta ez, YouTubeen ere ikusi edo aritu edo aritzen bada ere, ordena horretan ez da, aktore, erizain, osakidetzaz ez dizuk galdetuko gaur. Ez, mesedez. Ez. Ibilbide mardula, umorea eta sare sozialak, horretan ikusi dugu, hainbatetan, eta, bueno, 8 txikia, Bertsolari Txapelketa Nagusiaren jarraipena, ez? Originala, sare sozialetan, sorkuntza ere horretan izan dugu protagonista, eta Euskaraldian ere bai, horretan ere ikusi dugu. Eta Gros auzoko hiritarra, Altza aldera, Ausart izan da, eta Altza aldera migratu baldin badu ere. Oier Gilan, idazle, kazetari, antzerkigile, sartu ezkero badaukazu Wikipedia, baina Oier Gilan sare sozialetan googleatu ezkero zerrenda amaigabea da. Baina zerrenda bat egiten hasita aipatuko dugu besteak beste, ze hau ez da ez edo nolako zerrenda, lehen poema liburua, Begibien sujauzia, 88ko eta ordutik. 10 poema liburu, 5 antzezlan, bueno, gehiago ere badira, baina ziur, zerrenda honik gehitu beharko zaizkionak, eleberri bat, euskal komunikabidea hainbatetan, elkarrezketak, bestelakoak, erreportajeak, bueno, zerrenda egiterakoan ere esan dut, gaur, bi persona oso importante izango ditugu bikografiak atal honetan. Eta izue, zuzenean joko dugu, Durangoren ondorena, ze moduz joan da azoka, kontatu zerbait azokari buruz? Bueno, ondo ostegunean egon nintzen, jende pila, eta baina oso polita, ez dakit, niri asko gustatzen zait Durango, elkartu, jende ikusi, baita ere ez jakin zer erosi, gauza asko daude, eta ez bakarrik azoka, baizik eta musika, antzerkia, aurkezpenak, giroa, jendea, euskera, dena. Estanda. Eta ezagutzera eman, ezagutu, harremanak. Bai. Autobombo pixka bat? Guk aurkeztu dugu, enintzan egon, ezin nolako, baina aurkeztu dugu zertako webseria. Saretan dago, baina erabilizan irudienean aurkezteko. Eta aurten nik oraingoz hori, gero hori konsumitu, eta egon, eta disfrutatu. Garrantzitsua dela baita ere. Eta webseria aurkeztu bai, baina noiz izango da ikusteko aukera? Ez, badago ja. Dagoeneko badagoena? Bai, YouTubeen dago. Hortara iritsi nahi nuen? YouTubeen dago. Bueno, ederki, orduan ondo joan da? Bai. Parranda pixkat ere, orduan oso ondo. Bai, earki. Oier, zu zer diozu? Ze moduz joan da? Oso ondo, nik ahotsaren parte batan utzi dut. Hori, seinale txarreta izaten. Eta jet lag puntu batekin nago gaur, baina bai oso pozik, uste dut egun politak izan direla, eta nik disfrutatu dut egia esan. Bai, lagunen batek esaten du, lehen epatu zute, Zibeles. Zibeles, bai. Lagun batek esaten du gure San Fermina diela. Literatur munduko San Fermina diela, eta behar izaten degula, autospakizun bat, salmentetatik eta olakoetatik haratago, beste gure herriko literaturako herriko jaiak direla, nolabait esateko. Bai, gorazarre eta ospatzea, elkartzea, da azken garaiotan halako gauzak ere krisian izan ditugula. Zenbaten zen hori aurtengo azokan, ez? Behar bat. Bai, ni uste, gainera hori, ni ostegunean egon nintzen, azokan gero ostiralgo izan ere, baina ostegunean bereziki, eta jendez gainezka zegoen, eta igual nire bizitzako beste momentu baten, igual molestatuko lidake edo, baina ez duzu bida ze ondo, zenba jende,
nire arazo bakarra izate ezin itzela estanetara iritsi, nahi, bueno, beste batean edo, ez dakit, baina giroa, jendea, aurkitu jendearekin zer moduz, eta bai. Eta kontatu ezin daiteken abenturaren bat, ez dut zertan aurtengoa izan behar, azokarekin lotuta, zeia azokak baduela, ez, halako kapitulu ezberdin oso interesgarri asko, ez? Arakatzen hasi ezkero, kazetarien mundutik arien atzaizu ez, kazetarien munduan ere, azoka bada kapitulu askotako oso gozi interesgarri bat, abenturaren bat, tortzaizuna burura, bizipena izan daiteke aurtengoa, Bereziki bete zaituena, edo ez dakit, aurtengoa esate baterako, ni igandean, egondu nintzen aurten, igandean bakarrik, Merina Grisen zuzenekora joan nintzen, sortez, aurkezpena genuen, eta gero segidan. Eta esan nuen, hain tarte gutxi egonda, eta amaiera zen, baino halako zerbait eragin zidan, beteta itzuli nintzen, eta oso tarte laburra izan zen. Eta kitzuek eula baduzu aurtengo oroitzapen bat, edo momentoren bat. Baina kontatu ezin dena, esan dezu? Kontatu ezin dena. Kontatu ezin dena, kontatu daitekena. Sailkatzen, horrela egiten. Filtroa ber, zenbaterako. Bueno, nik ez dakit, kontatu ezin denik ez dut gogoratzen. Baina, bai, momentu polit asko. Uste dut, niretzat ez da izan espektakularra, igual beste urte batzuetan baitutola impacto gehiago eragin diaten momentuak, anekdotak eta bar, baina aurten niretzat izan da, bai, itzulera bat, bai, azkeneko 2 urteetan gauza asko gertatu dira eta Durango bizi izan dugu oso modu estrainoan, ez? Eta nik uste dut aurten bazagoela euforia puntu bat, eta hori niretzat, polita izan da, euforia kutsatzen zenean tabernetako solasaldietan, ez? Belarri asko berotu ditugu, berotu dizkigu elkarri askoen artean, eta niretzat hori plazer handia izan da egia esan. Zure Palentinotik pasatzera? Bai. Ni ez izatera dut. Bai, nola ez, da parada obligatoria esaten den horietako bat. Bai, hor kafe hartzen eta bokaio pintxo horiek jaten eta jendeakin aurkitzen. Bai. Eta izan da ere, opor batzuk bezala, oporrak izan gabe, baina sentsazioa hori, iritsi itzuli Donostira eta esan, ondo. Hautsi gabe ere, baina ondo. Ze gauza interesgarriaren gainera, akaso batzurentzako gauza osoikoa ez, Palentinoa, baina kazetari gaztengan horretan asko fijatzen gara gu ere, zenolako erreakzio, baina nora goaz Palentinora, ez? Eta zer dan, oraindik ere, horman badaude ez, garai bateko ez, bazkien argazkiak zera, eta nola den ez, euskal kultur ez, esan duzuna, San Fermin horietako ez, erdigune ez, garrantzitsua eta lekukoa gainera belaunaldi ezberdinen artean. Baina, euskaren ez, transmisio horretan ze tokia betetzen duen eta migrazioaren lekuko oso interesgarri dena, ez? Zentzu horretan, pixka bat bano aurrera, Euskaraldian ikusi zaitugun erea, herriz-herri, bai. Garraio publikoa baliatuta. Guztiz, gainera. Hori ere izan da, erronka izan da. Ni galdetzen izun bakoitzan eraz, zoaz, gaur bilabonan daukat itzordua eta ez, baina abiatuko naiz, 3 ordu lehenago, bai, trenez joak, gero egin barrut ez dakit zer. Bai, justo Bilabona bastante gertu dago. Bai, ez eta adibide egokiena jarri. Bai, Barakaldo hori urrutiago dago, baina, ez, ondo. Zer moduzko esperientzia izan da, zer da egin duzuna, akaso asko izan dut nire, Arriola, zer egin du Euskaraldian? Bigarren aldia da, egon naiz, Euskaraldiari buruzko monologoak humorezko bakarezketak egiten. Hori, topaguneak Bea Egizabal hasi izan, duela 3 edizio, eta, gu bere orniordekoak, más o menos, beriak, eta, azken batean zan, zer da bizi, zer da belarrik prest, ariguneak hori erdigunean jarrita, euskara eta euskararen inguruko monologoak egiten egon gera, eta, ondo egia esan, ondo. Gainera gustatzen zaineri pixkatxo bat nijoan leku horretara egokitzea, adibidez ariguneak aipatzen bari baitugu, bertako komertzioa aipatzea, edo lako gauzak gertutasuna ematen dula. Baina, egia da nik Gipuzkoatik ibili naizela batez ere, eta, ondo, egia esan, nik ondo pasatzen dut hori egiten,
Eta, bueno, bildur pixkan dukan, zen aurreko edizioan egon nintzen, eta gaia berdina denez esatezu, zerbait berria daukat kontatzeko honen inguruan. Baina, bueno, gertatzen diren gauzak ere oso politak izaten dira, eta beti gehitzen dituzu, eta egia esan gustora ibili naizela. Bai, hori egiten. Zer utzi dizu arrasto berezia edo zirkuitu honetan? Ba, bida, Pasai Antxok. Bai? Bai, aurreko edizioan ere. Bai. Eta, zergatik? Bueno, ba ez dakit, karo, Gipuzkoan euskararen errealitatea desberdina da zauden lekuan zaudela, ezta? Eta ba ez da iguala Tolosa bat, ez da iguala Bilabona bat, eta Pasai Antxo, bueno, ba beraien Donostirekin antzegotasun asko daude euskararen errealitatearen inguruan, eta bueno, ba oso militantea da euskararen euskaraldian ibiltzen diran pertsonak, eta ez bakarrik euskaraldian, eta orokorrean 275 egunez euskaraz aritzen direnak. Eta, bueno, eta erantzuten du. Orokorrean Gipuzkoako publikoa pixkat lehorragoa da, ez duen beste, baina Antxon erantzuten dute oso ondo, orduan, bai, eta ez dakit, eroso senditu nintzen, eta oso ondo jasoa. Hori ere eskertzen da, batez ere zuzo denean publikora hitz egiten. Oierren kasuan, gainera aipatuzu ez, Pasaiako badia, laborategi interesgarria den zentzu zabalenean, eta baita hizkuntzarekin ere ez da. Azken hamarkadetan, nolako garapena, eta aipatzen duzuna. Sareetan arakatzen, orain Idurre Eskizabelneko ezaguna bazen, baina orain gainera kontseiluko, pisuzko karguak dira, ezta? Eta Oiergilanekin, Buktegian izandako solasaldi horretan, aipatzen zenuten, lehenagotik zuk esandakotik, ari horretatik tiraka, baina aipatzen zenuten, euskaraz aritzea ekoizte hori, autu politikoa ere bazela, egin batean, euskara gaztelania arteko tensio horretan, eta hizkuntza gehiago izan daitezkela, baina nolabaiteko autu bat badela, euskaraz aritzea, produzitzea, piskat horretaz aritu zineten, eta baita ere aipatzen zenuten momentu batez euskaldun berri ala euskaldun berri zaharra, horretaz ere ari zineten, zure ibilbide, super ibilbide honetan, nola bizi izan duzu euskaraz ekoiztearen autu hau, ze bizipen izan da? Nik uste dut fase ezberdinak direla, esango nuke orain bizi duan modua eta hasiera batean bizi nuen modua ezberdinak direla, ez da, ez dakit 18 urterekin, orduko horeretan, 80ko hamarkadan, beste gauza bat zen, eta horeretan nahasketa handia dago, nire familia osoa kanpotik etorritakoa da, orduan, niretzat bat zeukan, zentzu berezi bat euskara zaritzak, eta nire akorduan dut, nola eman nuen erabaki hori konstientekit ze konversazioa eduki nituen eta norekin, eta nola erabaki nuen pauso ematea nire inguru guztia erdalduna izan da, eta ingurune kreatiboa gainera erdalduna, eta lagun minak, eta nola eman nuen pauso hori eta zergatik, eta hortik anarata gore, akordatu izan gara, nola garai hartan eguneroko bizimoduan ere halako zeo zer izan zen. Ni akordatzen naiz ikastolan, institutoan, gure artean ez genuela euskaraz egiten. Guretzat zen ikastolako hizkuntza. Eta akordatzen naiz, erabaki genuela lagun artean euskaraz aritzea gure artean, baina erabaki politikoa izan zela, arrazoi politikoengatik hartu genuena, eta oso pozik. Eta harreman asko aldatu ziren orduan, baina akordatzen naiz, bai, eseri ginela hitz egitea eta solastu ginela eta erabaki genuela, eta are gehiago nire harremarekin akordatzen naiz, hasiera batean ez genuela egite, eta ohandikan gogoratzen naiz ze konversazio eduki genituen eta nola erabaki genuen, hemendikan aurrera euskaraz egingo du, eta bazan, gogoratzen ez, oraindikan sentsazioa nola kostatzen zen hasieran, ohiturak instalatua daudenean, pauso hori ematea, baina gerora nik uste dut nire bizitza markatu duela horre guztiak, eta askotan gogoetatu izan dugu horri buruz, batez ere azken antzezlan batzuetan, bai egin dugu halako, gogoeta sorta bat antzerkira eramana, eta baina esango nuke gaur egun beste modu batean bizi duela, seguraski orduko erabakiei esker.
Bizi aro ezberdinek ere horretan eragina badute, baina azken batean ez, barne gogo eta horiek ez, barruko pentsamendua ze hizkuntzatan dugun, ez, gero ez, gure mekanismoak nola garatzen garen ere, azkenan ez, pixkat ere komunitatea bera ere hizkuntzarekin eroso lotuta olako, Oierrek ondo esan duen bezala. Gaur ikusi ditut datua gainera, pixkat aipatutakoaren arira, Euskara Akademiaren hizkuntza badela, baina gerora, ez, autua gazteek edo naiz errua botatzen ari gazte berriei, ez, badirudi errua dutela guztiarena, baina datuak bai, esate baterako, naiz eta eredua asko gutxitu den esate baterako, 10-tik 9 euskara maila oso bajua duela, ez? Berez, eredu horrek ere eskaintzen duena ere ez duela betetzen. Baina interesgarriena edo kezkagarriena, euskarazko ereduan, ez? Hasitzen ari diren belaunaldi horietatik, 10-tik 4 dagoeneko ez duela berradinako zerarik, ez? Horretan, euskaraldiaren kontuara aipatu dugunera, zure bizipenak nola ikusten dituzu, egia da, ez? Erdalgiroan, herri txikietan, ez? Beste komunitate mota batzuetan, ez? Hasitzen denak euskara kasi privilegio bezala ere jasotzen du, aldiz beste tokietan autu bat ere bada. Zure bizipenetik ere hori nola bizi izan duzu, zuk ere zure sorkuntza euskaraz ekoitzi izan duzu, ez? Autuz, baina bueno, zure ibilbidea ere? Bai, bueno, niri ere adibidez gure etxean ez da euskaraz egiten. Bueno, amak ja badaki, esan nahi, ja ikasi du dexente, baina bai, guriare bai izan zen auto politiko bat ere. Hau da, euskaraz bizi. Ni ustez gainera nire gurasoek, insistentzia asko egin zutela izpata biok euskaraz egiteko, baina adibidez antzerkian nik txikitatik egin dut. Antzerki euskaraz. Orduan egia da, nik kasi privilegio bat bezala bizi dut, ez detelako ulertzen beste modu batean. Nire sorkuntza eta baita ere ulertzeko, Gero, aski bai, erderaz egin daitezke gauza asko, baina hasiera batean, niretzat hori... Baina adibidez ni naiz generazio bat, non autu politiko bat edukitzeaz aparte, garai hartako baliabide politikoek ere ahalbidetu zutela. Hau da, ETB bat, komunikabideak sorkuntza dena. Nik gogoratzen naiz Tolosara joaten ginela txontxongiloak ikustera. Gero ere zinematan ere euskeraz, gero ere telebista ere dena euskeraz. Hau da, nik nire memorian gogoratzen naiz nolatan nire kuadrillako batek bi hizkuntza zekizkin eta nik ez. Eta gurasoak beraien artean erderaz egiten zuten. Hau da, hala ere, sortu ziguten mikroklima hori. Nik uste gaur egun dagoen, hau da, alfabetazio maila handia izan da ere, bihurtzen ari da euskara, zuk esan duzu, akademia. Ezta? Eta adibidez nik klase ematen dut, eta askotan euskaraz ematen dut, baina nerabe talde batzuekin arazoak ditut, zeren beraiek nahi dute dena erderaz egin. Eta naiztanik euskaraz klaseak eman, edukia erderaz nahi dute, eta beraien argumentarioa da ez dela naturala, lotzen dute ja ikasketarekin, asoziatu dute euskara ikasketarekin. Eta nik uste hor daukagula arazo zen alfabetatuak dira, ez daukate maila, azken batean hizkuntza ez baldin badugu erabiltzen galdu egiten dugu, nahiz eta akademia horretan eduki orduan. Ez dakit zein da soluzioa momentu honetan, baina ez dakit erantzun izudan galdera, dibagatu dut. Bueno, erantzuna ere zenez, hausnarketa bat ere interesgarria. Pixka bat haratago joan da, hizkuntza, ezakit, hegemoniko ez hegemoniko erabilerak antzerkia zerari ari bagara, nolabait identitatea eraikitzeko modu bat bada, ezta? Hizkuntza bera, jo nahi dut pixka bat antzerki gintzara, edo pixka bat Oierri galdetu nahi dudalako zure ibilbide honetan, esperimentazio horretan, hizkuntzaren autoren aipatu dugu, baina poesia gorpuzteko bide bat ere ez, garatu duzu nolabait, zure hitzetatik ari naiz, tiraka pixka bat, ez naiz ni
bai oso gauza potoloak, eta zen, bueno, elkarrezketa hor nondik nora helduko dugun. Baina, bueno, aipatzen zenuten baita trans izaera bat ere, ez? Identitate genero, baina hizkuntzaren zeratik ere, ez? Pixka bat, hitz potoloak dira. Baina, zure ibilbideari heldu nahian nabil, Pixka bat zein izan den, zuk ze josi duzun edo ze ibilbide izan den zentzu horretan. Bai, ez dakit oso ondo nondik heldu erantzunari. Aipatu duzu poesiatik antzerkira, bai, gu horrela hasi ginen, nik ez dut antzerkia ikasi, hasi nintzen poesia idazten, txikitan idazten nuen, euskaraz gainera hori, kurioso da, gero pasan nintzen gaztelerara. Baina idazten nuen, batez ere Mikel Azulo ezagutu nuenean, eta beste jende baten ezagutzaren poderioz, sartu zitzaidan, kutsatu zitzaidan pasioa, eta seginean gauza asko probatzen, gu sorte handia eduki genuen, Mikel Azulo eduki genulako, eta hori izan laborategi ikaragarri bat, non ezagutzen genuen, ezagutu genuen elkar jende pilo batek. Eta hortikan, seginean esperimentatzen, giro horri esker, eta pasaginean nolabait gure poesia arrastaldiak komplikatzea, eta hortikan nolabait antzerkira, ez? Eta hori nolabait bilakatu da gure bilaketaren ezaugarria, edo hortikan gatoz, eta jarraitzen dugu hor nolabait, nahiz taia guztiz antzerkian egon sarri. Handikan arrastaldiak egite ditugunean, bilatzen dugu beti ahotsaren izaera bat, nondik datorren ahotsa, nola mugitzen den gorputza arrestatzerakoan ere, eta beti gaude hor, ez? Probatzen, bilatzen, eta nik esango nuke, gu antzerken hasi ginenean, iaia desagertuak zeuden Euskal Herritik euskara hutsez lan egiten zuten konpainiak. 80ko hamarkadan egon ziren asko, batzuk jarraitu zuten, baina gero sortu zen diru laguntza sistema baten ondorioz besteak beste, jo zen asko bi bersio egitera, bizirauteko eta enpresa sortu, eta hor, nik uste dut gauza batzutan atzera pauso handi eman zela, eta gero 2000-etik aurrera hasi zen berreskuratzen zela, eta nolabaiteko estanda bat hasi zen gaur egun jarraitzen duena, eta uste dut, edo pentsatu nahi nuke, edo intuitzen dut, edo nire burua autoengainatza dut hori esanez, belaunaldi berria datozenak ere kutsatu direla hortikan, eta euskaraz lan egiten duten euskara hutsez konpainia berriak badaudela oso interesgarriak, ni zoratzen dago belaunaldi berriekin. Eta pentsatu nahi dut, agian, pixkat lehen hitz egiten genuen hildotik, ez? Ez da nahikoa erabaki politikoan norberaino izatea. Erabaki politikoak hori gertadin ere orokorrak izan behar dira. Eta egun hauetan justo Durangon bertan egon da konzentrazio bat Jaurlaritzari eskatzeko hezkuntza planean eta euskal kultura txertatzeko. Behar da habitat bat, behar da testuinguru bat, ezin da norberaingan bakarrik geratu baita ere. Eta juten nahi naiz beste punta batea, ez? Baina nolabait belaunaldi berri hauek, hortikan nentorren ikusten dut kutsatu dira zergatik egin dute autu hori. Agian, guai izatea, gustatzen zitzaiona, guai izena euskara zelako. Eta telebistarekin, zinemarekin oso gutxi gertatzen da hori. Tabernetatik euskal musika iaia desagertu da. Orduan, zu nahi duzu izan, gaztezanean, nahi duzu kopiatu guai dagoena. Baina ez badezu guai dagoen gauzarik topatzen inguruan ere zaila da. Eta gure belaunaldiaren kasuan bintzat zortea eduki dugun oso politizatuak dena eta oso momentu politiko potentea zela, ez? Orduan, oraindik mugimendu eta aktivismo handia zegoen. Orduan, nolabait horrea pasatzea zaila ez da, baina askotan komentatu zen dugu, hori gabe, desaktibismo garai batean baldin bagaude gaztek nondikan helduko diote horri ez badago habitat bat, ez? Eta antzerkian behintzat, nik uste dut egon dela hori. Egon dela trasbase hori euskaratik. Gauza frikiak, arrisgatuak, esperimentalak egin nahi ditut, eta gaur orain eta hemen euskaraz dira. Orduan, niretzat hori oso interesgarria eta esangurattsua da, ez? Eta guk testuinguru hortan adibidez, eta bukatuko ez, luzatzen nahi naiz, hasten naiz eta emozionatzen naiz. Guretzat adibidez oso garrantzitsua izan zen, ez dakit, hasierako maskaradaren referentzia, iritsi zitzaigun nolabait, gutxi, bai adibidez, ez dakit, izen asko aipatu litezke, banaka asko, baina adibidez, egon zen konpainia bat guretzat oso importante izan zen Antzerkiola Imaginarioa. Antzerkiola Imaginarioak berak
euskaraz eta erdaraz lan egiten zuen, bertsioak egiten zituen, baina euskaraz egiten zuen, eta beraien mundu ikuskera euskalduna zen, nesta Bilbotik etorri. Eta orduan, hori guretzat oso garrantzitsua izan zen. Gu nahi genuen beraiek bezalakoak izan. Eta kurioski, gero Lipusek eta konpainiek eman zuten pauso hori, ez? Euskara hutsez funtzionatzen hasteko erabakia, ez? Eta, uste dut, isilduko nezela. Hala ere ez, baina galdetu nahi nizun, zoratzen zaudela behintzat, ez? Erreferentziak, zeintzu dira gaur egun datozen zera? Olatu berri horiek ze referentzia ira antzerki gintzen aipatzen? Izenak nahi duzu? Bai, esate baterako, zeintzuk aipatuko zen. Adibidez, orain autobombo kolektiboa egingo dut. Adibidez, guk Durangora eraman dugun liburu bat izan da, bi antzerki liburu eraman ditugu, EAZ-etik eta Susargetaretxetik, eta bat izan da album, Formol Laborategiarena. Edurne Azkarate Intzalkain eta Mikel Ibargurenek osatzeuten kolektiboa, eta niretzat izan da, subidoi bat. Beraien lana ikustea, zortea eduki dut prozesua pixka gertutik ezagutzeko, eta publikatu dugu liburua oso ondo funtzionatu du Durangon, eta niretzat esanguratxoa da, ez dugu prentsaurrekorik egin handik eta ja zabaldua zegon. Liburu aterako zutela eta saldu da, antzerkiaren neurrian beti ere, txikia dela, baina neurri horretan oso ondo saldu da, eta adibidez, niretzat da subidoi bat, beti nago gomendatzen haien lana, baita ere Maite Izpurua, Jon Ander Urresti, hor badago Xanti, abizena, nola du? Atzertitik atera den lehenengo belaunaldia adibidez, atzertik ezagutzen egin naiz berriak, adibide batzuk jartzearren, ez? Eta, bueno. Osasuntsu ikusten duzu panorama? Nik, bai. Eta gainera lehen aipatzen zenuten gazteak, eta nik gaztengan konfiatzen dut. Gu gazte ginenean gutaz ere esaten zituzten, eta eta paf, eta... Bai, horrexegatik, nik uste dut gazteak defendatu imarretu. Bai. Dagoeneko gazteak ez garela aitortzea ez da ariketa erraza, baina bai, defendatu imarretu, bai, ez? Aurreko batan antzeko auzia atera zen mai gainera feminismoaren gaiekin, ez? Belaunaldi berriengan izugarrizko ardura jarreta bezala, ez? Eta horretiko belaunaldiok zer egin ote dugun, ez? Akaso gehiago beratu behar dugula, eta esan, nahiko ondo egin dugu, baina akaso hontan zera ez, zuzenean eta gazteak azkenean biziraupen zera batetik, eta berritzaile edo, ez? Gauzak hausteko puntu horretatik, ni Medina Gresekin pixka bat horrekin ere atera nintzelako, esan, eta hauek donostiarrak dira, Donostia ez aldago hain aspergarri, ez? Ez? Errautxetatik ere ez zera. Galdetu nahi nizuen, pixka bat oiar ikusten dut dagoeneko karrerila hartuta, autobomboarekin ze puntutan ikusten duzu zure burua, zure ibilbidean, pixka bat atzera begira egin da, baina aurrera begira ere bai, ze puntutan zaude? Pixka bat lutxe bat eta asko itziten, ez? Ez, gero nerearen txanda izango da, lasai. Bale, ze puntuan, ez dakit, puntu politean, lortu dugu, kostata osoki antzerkitik, literaturatik eta bizitzea. Eta orain kolektiboan oso momentu politean gaude, proiektu askorekin, hainbat antzeslanekin martxan, formazioak ematen, Oiartzunen dakau egoitza eta lokal bat, eta nire gauza asko antolatzen, eta egia esan, pasioz, nire adinean, pasioari buruz hitz egitea gauza handia da, eta derra, eta zentzu horretan pozik. Eta Nerea, aipatu ditugu bizi baldintza materialak Durangon hitzordore izan zela, ez? Aldarrikapenik ere ez da falta izaten, azokan, eskerrak. Bizitza, ez? Bizi baldintza material duin batzuk, ez? Sorkuntzari, ez? Lotuz, zuk badakit erabakia ausartak ere hartu dituzula, zentzu horretan. Aipatu du aktore eta erizain ere, esan dizut Osakidetzaz ez nizula galdetuko, baina, ez? Bizi baldintza material horiek eta emakume sortzaile gainera izan da, nola ikusten duzu? Bueno, ez dakit, itxaila bete barru galdetu. Ez, nik uste nagoela puntu batean, arriesgatzen, obviamente, baina, badakizu bizitzan daude momentu batzuk esaten duzuna, eske egin behar da, bestela itu egiten zera. Eta, pozik, ezin naiz kexatu dira esan.
Hor sortu nuen poltsiko antzerkirako obra txiki bat, Carmenen zai deitzen dela bizkatxo bat, ez dago duten esperoan, baina da esperoa hori, ez? Itxaron, eta bitartean gertatzen diren gauzak. Eta protagonista da Donostiko emakume bat, sortu nula bere garaian piratentzat, gero infozazpin desarrollatu zana, eta gero gorpuztu egin nuna, esan poltsiko antzerkia erabili nun hortarako, eta probatzen, da dena probatzen, eta orain dauka bere historia, baina orain evoluzionatu behar du. Ja beste zerbait nahi dut, orduan, asko fastinatzen naute pertsona helduek, orokorrean, baita ere, igual erizain bezala tratu asko eduki udalako beraiekin. Eta asko gustatzen zaizkit, batez ere nik uste dut, orokorrean daukagulako beraiekiko imaginario bat, nik uste historiak kontatzen den moduaren ondorioz, beti ahulagoak direla eta ez, badago nik uste, gutxienez nire inguruan imaginario hori, eta gero ezagutzen dituzu eta para nada, ez da, orduan, ez nik ere amama bat daukat, orduan, ez dakit daukat gogoa horri buruz hitz egiteko, pertsona hori buruz hitz egiteko, eta, hor nabil, eta gero ia da humorezko monologoa, baina, gehiago gustatzen ari zait personajearen bizitza, desarrolloa eta historia kontatu. Beti jendeak esaten du nik humorea egiten dudala, ez nik historia kontatzen ditut. Eta, grazia egin dezakete, egia da, porque pertsona hauek graziosoak dira, baina ez txistearen bilaketan. De hecho, oso txarra nahi txistea montatzen, oso txarra naiz txiste, bai, aztu egiten zezki guztia, desastre ba, naiz nik kontatzen dut historiak. Baina, oso emozionatua, aurrekoan Tolosan egin nun, funtzionatu zuen, eta esan nun, baina ez. Gehiago, uste beste buelta bat eman barri dela horri, barruak eskatzen dit, itxi behar dudala beste modu batean historia. Jugun ez probatzen. Eta horrela begira, beraz, ari horretatik pixka bat iraka, erronkak, nungo katzen dituzu? Hau justo probatzen, eta batez ere egiten, lakasentzazioa pasa ditu dela urte batzuk oso itxita, eta ez. Eta probatu eta esperimentatu, eta bai. Neri beti gustatu izan zait asko personajea, neri antzerki mundutik asko gustatu zait personajea, beti danik. Gorpuztu nien izen zerbait. Eta klauna ere berri ez berreskuratzen, eta eske oso polita da, nire klaunak ez dut egiten, apenas. Eta esaten zu, badaude gauza pilo bat, gorputzarekin, kontatu daitezkena gauza asko hitz egin gabe. Zenbatzuna dauka sentsazioa gehiagitz egiten dugula, nire sentsazioa da, orduan. Hortxe, erronkak, probatu, dena, hori dira nire erronkak. Ezin dut zer gehiago esan, a priori. Espazio hitzekin betetzen dugula askotan. Espazio digitalaz, komunitate digitalaz, meseder eskatu genizuen, emakume digital bat zuri, emakume digital, gaur egun zeia da, sare sozialetan ausartu zara horretan ere. Egia da, nire azken erreferentzia, bertsolari txapelketan nagusirako indako, sketch horiek direla, okerrez banaiz, Instagramen, Twitterren. Eta, sare sozialak, TikToken ere. Eta TikToken ere, bai. Niretzat da, nik ez asko ulertzen, horren inguruan. Moduzko izan da esperientzia zeia da, emaitza oso ona dela. Bai. Erabat, hori da, jauzi bat da, ezta? Gauzak beste neurri batzutan kokatzen hasten dira, dagoeneko ez da antzerki bat, ikusi, publikoa bertaratu, publikoa bestaldan dago, eta pantailaz bestalde, baina pantaila txikiaz bestalde. Nik uste sorkuntza ezberdinak leku desberdinetarako eginda daudela, argi dago. Adibidez, Carmenen zai batek ez du zentzurik bizitza digitalean. Zeren behar du publikoarekin, detxoski hortarako dago sortua, baina egia da, mundu digitala hor dagoen zerbait dela, eta erabili daitezkela plataforma horiek sorkuntza ezberdinak egiteko. Adibidez, lehenengo pentsamendua nola konsumitu nahi dugu, edo nola nahi dugu plazaratu hau mobilerako, vertikalean grabatuko dugu.
Claro, eske gauza horiek ere, eta 8 txikia izan zen, bi lagunok buruan geneukan zea bat, klaseetan hasi ginela perlatzen, eta nik egun batean nola negola esan nion egingo dugu. Eta bueno, pozik gaude emaitzarekin, dira klip txikiak sare sozialen edo mundu digital azkar horren hizkuntzan, baina beti ere, bueno, pues, nire bertsogintzako nire ikuspuntu horrekin, dela oso klauneskoa baita ere, Baina, bai zen, bueno, nik beti esan dut nien izela oso bertso zalea. Gero ez da gehiago. Antzematen da, ez? Atera dituzu kilimak indizkiozu, ez? Bertsolari txapelketa nagusiari. Bueno, baina baita ere da, nola ikusten ditudan nik ere gauzak, ez? Batzutan, bueno, nik ere gauzakola ikusten ditut. Ta azken batean hau da, performancea edo, da umorea ere egiteko beste modu bat. Ni beti izan ez Mr. Minion fana, orduan, holaxe, hitz gutxi eta gauza, bai, pozik gaude, emaitzarekin, egia da erantzun bastante polita dukidula, ulertuta, hori, ez gera la plataforma handia, osea, gera la pu, baina, bai, ondo, kuriosoa. Autogestiotik asko duen, ez? Totalmente, guztiz. Kaso plataforma digitalek hori ere badute, ez? Alde ilunak, baina, ez? Beste zera bat. Oier, galdetu nahi nizun, hainbeste ez da digitalizazioa bera, baizik eta eszenak garapen handia izan du, euskarri digitalak, ez dakit, gaur egongo ez, antzerki gintzen, beste sorkuntzekin ere bai, telebista bera, baina aro digital honek, kasi adimen artifizialak lasterrez, agindu nagusi eta jabe, gaur jaun eta jabe, zentzun dut Euskadi Irratian nagusi eta jabe izango den garaiotan. Ezagit, hori nola ikusten duzuzuk zure esperientziatik, zera bilpen, ez dakit. Bai, estena gainean esan nahi duzu edo... Bai. Ba, ez dakiz esan, ni nahiko analogikoa naiz, eta beti kostatu zait asko kodeak ulertzea eta are gehiago, kontraesan politiko eta moral sakonak sortu dizkit askotan. Eta, baina, guk erabiltzen ditugu, teknologia erabiltzen dugu batez ere zabalkunderako, eta ez sorkuntzarako, eta atzetik datozenek kriston lezioak ematen nahi dizkibute, osea, koinziditzen dugunean eta beti gaude horrekin txantxetan, baina egia da, guri asko kostatzen zaigula eta are gehiago, batzutan dakan sentsazioa sekulako garrantzia ematen zaiola, ordezkatu ditula komunikazio mailan gauza asko, baina gero, ni benetan zintzo bali banaiz, nire inguruko jende asko, nitzat referentziala dena egunerokotasuna eta lanean ez dago, sare sozialetan, dago zerbait ez dela reala ere. Interpretazio oker bat iruditzen zait, baina errealitatea gure lanean, adibidez, desagertu dira egunkarietako agendak, leheno ezinbestekoak zirenak, eta beste hainbat kontu eta behar ditugu gure lanaren zabalkundea egiteko, ez? Baina gu horretara mugatzen gara. Gero, estena gainean, niretzat antzerkia artisautza da. Jarretzen du izaten plaza eta aurrez aurrekoa, bai, jantzi dezakezu, baina aurretik ere, Interneta aurreko garaietan ere jantzi zenezakeen 1000 modutan, baina azkenean egon behar dena dago, edo beste guztia da artifizioa, gutxik egon daitekena. Orduan, batzutan ondo erabilia dautan ez, baina izait ezinbestekoa iruditzen, ez erabakigarria, azkenean behar da istorioak kontatzea, gorputzak izerditan jartzea, eta niri horrek unkitzen hau, ez? Ikustea gorputz bat izerditan, norbait, zuri zer kontatu nahian guztia ematen, akitu arte, eta orain eta hemen gertatzen egin zerbait bilakatzen delarik, ez? Ni horrek seduzitzen hau beti ere, eta horregatik gueltatzen gara beti plazara, eta hortik aurrean normalean, teknologiakin beti arazotu. Holtza gaina, eta beti da, ez. Eta norbaitek esaten zuenean, bideo erario? Seguro, zaudez? Bai, ustez, itxuraz erraztasuna dakarren hori eta ez, garapenaren izenean, bai. Zuzenekoa da, eta Bai, hori bai. Bai, beraz, gaur egun esate baterako YouTubeen antzerki bat ez, hor daukazu, klikatzeko aukera ematen dizu, play eman. Bai, niretzat sekulako tresna da transmisiorako.
Eta horretarako ezinbestekoa antzerkian, pentsa ez, antzerkiak ez dauka euskarri fisikorik, ez da musika bezala, musikak ere eta gutxi, baina edo literaturak bezala, eta nola egiten duzu transmisioa, nola belaunaldi berri batek nola egin dezake aurrekoaren kontra ez badaki existitu denik ere. Eta antzerkiak hori eduki du, ez? Horregatik hasi ginen adibidez liburuak publikatzen, baina sarean egotea zentzu horretan ere oso garrantzitsua da. Gu normalean gure antzazanak osorik igotzitu amaitu eta gero, doan ikusgai egon daitezen, eta ez da gauza bera. Ez da inoiz izango, baina behintzat interesa duenak, behintzat, zer sumatu daiteke. Dokumentazio lan hori ere egiteko, ni ere naiz, niri gehiago gustan zaite, momentuko hori, Gertatzen dena, ez? Papera zera baina, gero gordailu, ikusentzunezko gordailu hori, ez inondik inora zuzeneko izerdi hori ez duzu antzemango, baina gordailu hori beharrezkoa dela, ezta? Hala ere haratago joan da, esan dut, gordailu horiek esate baterako, YouTube, ez? Badago plataforma, beste plataforma gehiago badira. Ez dizu holako, ez, nahiz eta esan esate baterako aipatu duzu, ez? Gaur egun harreman zuzenak edo bestelako harremanak edo nahiz eta telefono bidezkoak izan bestelako komunikazio sistemak oraindik ere irauten dutela, baina egia da plataforma digitalak geroz eta presentago ditugula eta guztirako, ez? Aplikazio bidez izan, gure bizitzak goitik bera laster batean oso digitalizatu zango dira naiz eta gu oraindik belaunaldi analogikoa izan. Etorkizunari begira nola ikusten dituzu gauzak. Niri erreparo ematen dit, holako beldur puntu bat, ez ote gauden, uste baino zarkituago, eta edo ez, nola ikusten duzu, Nik, ezakit. Nik uste nire ikaslei begira oso zarra nagola, baina aldi berean adibidez nik antzerki erakusten diet. Orduan ez dakit, nik uste gauza batzuk ez dakit etorkizun nagolako izango dan. Noski, digitalizazioa hor dago, denok gara gerozta gehiago mobiliaren eta aplikazioak eta gauza horien dependiente, adibidez nik Google Maps asko erabiltzen dut, esan nahi dut gauza horiek, baina ez dakit, nik uste hori, ez dut uste desagertuko denik. Mundu analogiko hori, nire uste dezin bestekoa dela, mundu analogiko hori. Eta egin behar dena sortu kultura, sortu hori, ekosistema, egin behar da sortu hori, baina, eski nik ez beste modatean ulertzen. Igual zarkitua nago, ez dut uste oso zarkitua nago denik, konparatzen beraiekin oso zarra nago, baina ez dakit. Nik uste eta adibidez gaur egungo gutxienez nire tokatzen zari zean gazteek daukate gogoa egiteko, baina ez daukate kultura, adibidez ez dira juten antzerki ikustera. Orduan, nik denbora guztian WhatsApp talde bat daukagu eta, antzerki txikiak, hasi txikiek, guazen ikustera, nik esaten didanean proiektzioa zute ulertzen. Orduan, guazen ikustera, nik ere esatit, etorri ni ikustera, nezta ez gustatu, baina etorri ikustera, sortu ohitura hori. Orduan, ez dakit etorkizunan ez dakit guzti pasako da. Adimen artifizialak dagoeneko aukera ematen du dezkasi obra baten barruan kokatzeko. Dimentsioak ditugu, esan nahi dut, neko ate kuantiko zabaltzen ditu honezkero, akaso kokatzeko ere, ez? Baina adibidez antzerkian edo analogikoan inoiz ez da zerbait berdin egiten. Inoiz ez da, eta hori humano izan behar du, ez dakit, Hombre, baliabide teknologikoak noski erabiltzen dira, eta nik ikusi dut obra batzuk, baliabide teknologikoak eduki, eta esate flipada bat da. Baina ez dakit, pertsonak egon behar dira, ez dakit, ez dakit, nahi batzutan pentsatzen dut, batzutan hain gaude orainean gauza hauekin, beldurak sartzez ezkigula, ez? Baina alde batetik pentsatzen dut, atzera begira zenbat askotan gertatu da hori, eta gero, telebista etorri zenean, negoatzen ez oaindikan txikitan zen mezu apokaliptikoa zuen telebista asko ikusten genolako, eta bain da, ridikuloa. Edo etorri zenean bideokamara, edo mugikorrak hasi zenean, urte asko pasadiela, eta jungara egokitzen, erabiltzen, bakoitzak ikusten du, norberak ikusten du zen neurritan eta bar, gero,
historia kontatzen jarraitzen dugu, ez? Eta izerditzen, eta gero, niretzat pandemia ditxusoak zer interesgarria eduki badu, da ikustea ezer ez dela hain egonkorra eta dena jun daitekela pikutara berehala. Eta interesgarria dela igual zenbait pikutara jutea, eta jarretuko dugula historia kontatzen, ez? Eta bueno, ni batzute petzu da, lasai, kaos pixka ere, eta... Gaizki dator, ez? Bako, gogorra izan da, pandemia garai hau, etxeraldi hau, esaten dute sorkuntzarako tartea ere izan dela, gari oso bereziak, nola bizi izan duzu hau. Zegia da oraindik erantzen baten da erresaka badagoela, ez? Pixka bat, krispazio, umore gora behera kolektibo handia dagoela ala diote. Nik uste dut egin batean pixka bat baietz behintzat. Zuek nola ikustu duzu? Azoka esan duzu, ez? Aurreko zerako oso arraruak izan ziren, itzulera, ez? Dena da itzulera. Itzulera honetan nola kokatzen zarete? Bueno, pixka denetik, ez? Nik edukitut momentu, tristezia momentuak, bajoi momentuak, harridura momentuak, jendarterekiko eta, hostia, barkatu igual hitz hori ezin da telebistaz. Bueno, ni momentu batzutan asko akordatu nintzen aurreko benaldi batzuekin eta dena jausten zenean eta kultura egitera derrepente etzenekin eran zeretorriko zen eta dena geldirik eta kultura egiten saiatzen dena geldirik egonda asko gogoratu nintzen aurreko benaldi batzuk nola egin behar izan zuten itzalean kultura, euskaraz eta asko gogoratu nintzen eta etzan gauza bere izan, baina militarrak ikustea kalean, eta honi gauza batzuk geratu zaizkit oso inpaktatua. Eta, gero, kurioski, oso momentu ederrak ere bizi izan ditut, hain zuzen ere, jendea xirrikituak topatzen hasi orduko, hasi izan berriro berrantolatzen trampak egiten gora, trampak noski baietz. Eta elkar zaintzen, baina era berean, bilatzen zirrikituak pertsona izateko, ez? Eta niretzat, hor oso momentu ederrak bizi izan ditut. Orduan nire dakat alako, eta berez, jende asko kantzerkia metza galdetzen dugu, oso momentu honak izan ziren, nire lan pilo bat egin dut, besteak beste badena galdiri zegoenean antzokiak jarraitu zutenako. Oain da etortzen da buelta. Orain badago alako buelta bat, espero genuena. Espejismo bat zela argi zegoen. Baina orain badago buelta rekolokatze bat pixka kostatzen nahi dena, publikoa pixkat joan da beste gauza batzuetara ulergarria denez, kalera eta plazara eta terrazetara eta manifestazioetara. Eta badago hor zerbait, ez? Baina, bueno, lehenago ere ohituta dion den kaosean bizi dauten eta... Pedagogia egin behar da, antzerkiarekin? Erakutsi egin behar zaigu akaso? Antzerkiaz gozatzen, antzerkia ezagutzen, txikira. Askorentzako ez ezagun ere izan daitekela, ze oso gauza erraza da, plataforma digitalak, kontsumitu dezakezu, ez? Nahi beste, baina pedagogia egin beharko genuke antzerkiarekin. Ez da pedagogia egin beharko zen, ez dut uste. Pedagogia, uste ez dela ezer erakutsi. Edo itura bat, elikatu, mimatu, sustatu. Igual sustatu, baliabide gehiago jarri, ez da, azken batean hori argi dago, ez da. Ez dakit. Nik txikitatik bizi izan dut, orduan zaila egiten zait, niretzat kasi komoke naturala da. Baina, igual, ez dakit pedagogia egin behar da. Nire ustez, maski pedagogia baliabidea jarri behar dira. Gero ez dakit jo... Hori ere izan daiteke, baliabidea jartzeak badakarrelako, gertuago edo errazago edo baldintza hobeetan, gehiago... Zeren berez badago, zirkuito oso interesgarriak ikusi zenitzazkenak eta... Baina, igual... Ez dakit erantzuten galdera horri. Nolabait erantzuna eman diozu. Aurrera begira aipatu dizuet, galdetu dizugu pixka bat, ibilbide profesionalean norantza zoazten, tarte handirik ere ez daukagu, egia da asko daukazutela berez kontatzeko, eta
akaso beste saiomo batean ere izan daiteke hortarako tartean, gaurko bikografiak azkenean ez pixkat solasaldi bat sustatzea ere bada, abia puntuan kasi-kasi ez pixkat Pasaialdea aipatu da, ez? Ezagutzen duzuen ingurunea, aurrera begira, aitzaki hartuta, bagerak sustatutako saio ere badelako hau, hizkuntza, antzerkiaz hitz egin dugu, Euskaraldian esan du Nerea karrera oso ona Pasaian txon, iruditzen zaizue, nola esan, etorkizunean, edo halako inguruak, halako autuak egiteko beharra egon den inguruetan, baduela etorkizuna, euskarak, euskal kulturak, ez dakit, galdera pixka bat trampa da, bukaera honetan. Aurrera begira, ez dakit, lagundu idazue, hau erantzuten. Donostialdetik pixka bat badia Pasaialdera ere begira jarrita, Euskaraldia aitzaki izan dugu, Azoka, Durangon, Pasaberri, ez dakit ze osasun ikusten duzuen, ze erronka. Ez dakit oso ondo zer erantzun, baina nik uste dut argi eta garbi karrezketan zehar aipatu egun bezala, erronkak asko dira, eta maila askotakoak, eta batzuk daude gure esku, beste batzuk ez, edo gure esku dago hori mugitzea, neurri txiki batean bada ere. Baina erronkak handia dira, hori argi dago, eta mezu super optimistak botatzea nahi kosta egiten zait, ez? Baina era berean, ni pertsonalki behintzat, bai, topatzen hain izaten gabe oso pertsona interesgarriak, sorkuntzaileak, zaleak, modu komunitarioan, gero eta preste daudenak lan egiteko gauza berria probatzeko, formatuekin jolasteko, antolakuntza mailan ere, eragileen artean, kutsatzen ari direnak pasio bat, terreno ezberdinetan, eta baita ere erdalduna den jendearengan, eta nik hor nago, eta euskaraz jarraituko dut lan egiten eta zoratzen eta gauzak probatzen, eta nik uste dut ez banu ikusiko itxaropen handi bat dagoela eta pasio bat eta oso motibagarria dela hor egotea bide berriak probatzen, ez nintzatekela hor egongo. Eta banago, eta guztiz, eta gogotsu, eta lagunduta sentitzen naiz orduan. Uste dut erronka oso handia direla, baina badagola, ez dakit, herri mailan behintzat, materia humano oso ona eta oso prest. Eta momentu polita izan daitekela hori saretzeko eta dinamizatzeko, ez dakit. Bueno, nik uste eta aparte euskararen gaia beti izan dela ere, duela gutxi euskararen egunaren harira aurkitu nuen 56ko testu bat, gainera ze erbestean zeuden batzuk uste dut idatzi zutena eta irakurtzen duzu testua eta gaur egungo diskursoa da. Osa, 21. mendeko gaur egungo diskursoa da euskararekiko errealitatearen inguruan. Eta nik beti pentsatzen dut, 56an frankismo garai guztia pasa eta euskararekiko jazarpenak eta ezea guztiak egonda bizira hundu eta nik berdina ez dut uste denak ze polita den hau, ez argi dago. Baina bai, nik uste hor gaudela eta baita ere zerbaitengatik gaudela. Nik ez dut ulertzen euskaraz ez sortzea, ez zait burutik pasatzen. Egia da, publikoa mugatuagoa dela, baina aldi berean oso fidela da, eta ez dakit, nik, saiatuko gera, ez de luego, jungo gera hori egiten eta jungo gera ikusten. Bukatzeko hitzordu bat, autobombo izan daiteke, edo nora eraman nahi gaituzue, bota hitzordu bat izan daiteke, zure hurrengo agerpena, edo obraren bat, konkretuki, gomendatzen diguzuena, nahi duzuen bezala. Ni justo orain ditut Enkaruzko lan txikiak eta dira Irungo Oiaso museoan personaje bat egingo dut, euskaraz, ditzen da Baiona, 12 urte ditu. Eta da pizkatxo bat erromatar garaiko Euskal Herrian batzuen joku desberdinekin eta bi pase ditut eta oraingoz
Oraingo zori. Abenduak 22 eta urtarrilak 4ean. Irungo Iaso Museoan. Hori beraz, nire Arriola ikusi nahiz gero. Oiergilanek ze proposatzen digu? Errexena ez dakit, hainbeste gauza gertatzen nahi dira hor zehar. Errexena egite zait aste honetan pentsatzen, aste honetan bertan, adibidez, gure taldekoak, Metroko Arroka taldekoak egongo gara Andres Zarraen manifestuarekin, dara emanaldi bat Mariluz Estebanekin batera egiten dutena kide batzuek, Gasteizen, Ostiralean. Larun batean lesakan gaude gure antzezlan berriarekin, dela zeo zertan da baino ez dakit zertan. Eta igandean gu gabiltza antolatzen bertso txapelketa finala da, eta zaila izango da jendea erakartzea. Baina Oiartzunen antzerki programazioa egiten dugu euskara hutsez, urte osoan, eta Oiartzunen oso giro kultural polita dago momentu honetan, eta Beatriz Egizabal etorriko da, Mamia egitera, eta gogotsu hartuko dugu. Nahiz eta esan bezala, justo Alaia Martin besteak beste finalean egon eta Oiartzunen izan, emanaldia, baina aste honetan bertan, behitu zen gauza ez. Ikusten duzu, aukerarik ez zegula falta, agenda oso hornituta daukala, euskal kultur esango dugu berriz ere berpizkunde honek, pandemia osteko Durangoko azoka ere pasa berri, jetlagarekin iritsi zaizkigu gaur batzuk, baina gaurko solasaldi horretan bintzat horra eraman nahi izan zaituztegu, beraz eskerrik asko, hor bestalen izatagatik beste behin ere, bikografiak saioa jarretzeko aukera ezberdina dituzue, beraz telebistaz jarretzen ari bazarete ere, badakizue plataforma ezberdinetan, besteak beste, YouTubeen ere baduzuela bikografiak gaurkoak eta aurretik ere izan diren beste solaskidenak eta zoi eskerrik asko. Gaur halako pazientzia ere guran izateagatik eta laster ere, bueltan ere nahi zaituztegu, akaso aurrei berriz ere heltzeko eta sakontzen segitzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai.